Begoñaren senarra Martin, bilobarekin kartetan ari zela, zurian geratu zen. Hor hasi ziren medikuetarako joan etorriak eta hor detektatu zuten Alzheimerra. Gurekin da, Begoña Rodríguez. Memoria gainezka egin di. Kaixo Begoña, arratsaldeon. Ongi etorri. Beno, Begoña, Martin aipatu dugu, zure senarra, 2 urte hiltzela. Bai, hori da. 2 urte pasa dira, denbora pasa egiten da. Bai. Bai. 76 urterekin diagnostikatu zioten Alzheimerra, ezta? Nahiko gazte? Bai. Medikutzat hartzen da gaztia bezala. Esan nahi dut, asko zelenago, zegoen gaixori, baino ezin genuen medikura eraman. Behai ez zitzaiola zer gertatzen. Eta pentsatzen genuen gainean, eta pentsatzen dago indikan, konturatzen zala, eta bildurra zeukala. Beraz, berak zorain bazekien, baina onartzea kostatzen zitzaion, ez da? Ez zuen inoiz onartu. Ez. Beak konturatzen zan, zenbait detailekin ikusten genuen konturatzen zala, baina bildurra. Ze detaile adibidez? Zer zen berak onartzen ez zuen hori edo? Ez, beak esaten zuen behai ez zaiola zer gertatzen. Behin batien, erotuta egon ditzala ni, beha, ez, hartzen genuen farrez, ez nintzen azarretzen ere, baina dalek eta pego, igual ematen dizute vitamina batzuk, igual konpontzen dezun, dakazu arazo txiki bat, ikusten da, aztu iten zezkizu gauzak, bazeukan beste gauz batzuk ere, claro. Eta adibidez, zer gauzak ahaztu? Gauzak ahaztu, eta gero, adibidez, irakurtzen periodikoak ere, igual jartzen zen, begira ze jartzen du hemen, eta, digo, seguro hori jartzen duela. Gustatzen zaion egunero, periodiko irakurri, baina ikusten zenun, konprobatzen zenun, sentido aldatzen ziola gauza, eta edo kontatzen zizun gauza bat, eta ernea, berraun nola da, bueno, bea etzan, betiko Martin etzan. Eta nik esaten nion, ahaztu egiten zizkiola gauzak, baina bazien beste gauz batzuk ere. Desorientazioa ere, nabaitzen asizitzaion. Eta, bueno, lortu nuen, behin batian zuk esan duzu, bezala, pues, nahi zion kartetari erakutze zai joku bat, zintzon, zea bilogai, eta etorriz zaidan bere etxetik, aizu. Gehatu zaitela burua, hola, txuriz. Ez dakitela jolasten. Eta nik aprobetsatu nuen, eta ez zaizu iruditzen oin garaia izango litzakela. Medikoa junta ikustea, jo, eze pelma. Bale, esan zian. Eta, bueno, ez zan azarretzen erabat, baina erre behai eutzi. Medikura jun, eta egia zateko ez ganun izan problemik, zeren beriala ikusi ziren medikoak eta bialdu zigun, bueno, neurologia eta... Beraz, medikoak segituan esan zuen Alzheimerra izango zuela, ez? Ez, medikoa, kabezerakoa bakarrik esate dizu, proba txiki bat eginda, minimental, eta medikoak esan zigun, bueno, volante eta neurologoa. Hori neurologoak eta probak egin eta gero. Pasatzen dira hilabete batzuk. Eta pronostikoa, bueno, esan ziguten, probable, baino, vamos, nabarmena zela. Eta zuek Alzheimerrintza entzun zenutenean lehenbiziko aldiz? Bueno, ni nahiko erantzitan neukala, baino lehenbiziko gauza pentsatu, bueno, bez, arrazoia genuen. Baino gero izan zen buelta. Buelta oso gogorra izan zen. Nik ezin, hilabete pasazitun, nik neu onartzeko. Onartzeko hor zegoela gaixotasuna eta hor zegoela arazo handi. Ez nuen nahi, nola esaten da ume txiki batek kasketa harrapatzen dutela, ez eta ez neskun gorra, bueno, ez nuen pentsatu nahi. Harrapatu nuen dena, el toro por los cuernos, eta jarri nintzen martxan, baino hemen ez nuen jakin nahi ezer. Orduan, bapatean zu zinen onartzen ez zuena. Bai, hori da, bai. Hilabete batzuk, ez dakin esplikatu, ez nuen banekien hori zala, eta preparatzen nahi nintzen, nik, ingurukoa dena, baina nire barrua kostatzen zeidan asko.
Eta berak nola erreakzionatu zuen, momentu horretan? Ez zioten ezer esan, behai. Ez genion ezer esan, ez zuen ezer jakin nahi. Baina nik uste dut, hori, zenbait detailetan ikusten zen konturatzen zela. Disimulatu eta tira horrela, bueno, problema izan genuen, beha zan oso mendizale, eta gustatzen zegion asko, zeraman ja 60 urtekin jubilatu zen. Beha zan oso mendizale, eta gustatzen zegion asko, mendira jun, baina beha bakarrik. Eta horaz izan asuntua, pues ezin izango ezu, bueno, erosi genion GPS lokalizadore bat, buelta txikiak emateko, gero izan zituen lagunak, batekin juten zan hastien behin, egoiza pasa, besteak hilabeten bibider juten ziren eguna osua pasatzea, mendira, igandetan semeakin, osea, hor kamelatzen, nola poliki-poliki utzi behar zula. Ezin zala... Bakarrik joan, ez da? Baina zaintzaile nagusiena zu, Begoña? Bai. Baina oso lagunduta, lagunduta. Ni beti esaten dut, zaintzaile nagusien, ez dio inorken duko zaintzaile nagusiai. Bea da, 24 ordu egon behar duna, hori da pasatzen duna gehiena. Baina, bueno, seme-alabak, dituz 3 seme-alabak eta beti ukidet, osea, al pie del cañón. Pendiente nitaz eta bait aitaz ere. Zer izan da zailena zuretzat, zaintza horretan? Hasiera. Eta gero, gero dia momento batzuk. Gero handikan 2 urtera, izango zen 3 urtera, segurezki, eguneko zentroa erabakiak. Ezke erabat behar dezu erabakiak hartzen. Oain hau, oain bestia, oain ezin du hau egin, aber nola egin, erabakiak. Osea, eta erabaki batzuk dira, ematen du erreziten nuela. Zailak dira erabaki batzuk. Bai, batzuk bai. Eta agian sentitu zenezaken momentu batzuetan errua ere erabaki batzuk hartuta? Ez, erabakiengatik ez. Nik errua sentitzen nuen pazientzia galdu ezkeo. Zeratik, zeren oso gutxitan izan da, zeren pazientzia galtzen nuenean, pues behai ikusten nion oso apenatua, konturatzen zan. Gaizkin dut eta makurtu eta hori orduan esan diten izan erreduna. Baina egia esateko gutxitan, hori gertatu zait. Bai. Momentu politak ere gertatuko dira? Bai. Tarte horretan, ez da? Bai, eta oso salauz. Gauza batzuk, bueno, ez niz gogoratzen gehiegi, baina, pues, adibidez, pues, hombre, Martín, eta ja jakin ezkio, bueno, nizan joango naiz, herri txikila. Eta musu ematen zioten, emakumeak. Eta behin batien, emakume batekin izketan nik, eta beha onduan, eta lako batien esaten dio, zu esaltze herrikoa. Hemen guaztea? Eta ni bai, harrituta nago, zeren herriko guzia musu ematen diate. Eta zuk ez diazu eman. Bai gizon emango izut, eta pozik beha. Eta hor, momentu egietan eta ikusten zan oso inozente. Osea, ja umetzen bezala. Beste momento batzuk, bueno, pues konturatzen zeanian, beretzat oso referente bakarra nintzen ni, osea, hasi nintzen gehiagi urrundu edo, eta laguntzen zenion eta ze irriparrak eta ze goxotasunakin begiratzen ziren. Horiek ez ditut astuko inoiz. Bai, lehen esan duguna ez da, agian oroimenak eta galdu daitezkela, baina sentipenak, sentimenduak hor daudela. Hor daude. Eta ateratzen dira. Bai. Ni goatzen naiz, lagundu eratzen, o lo que sea, eta begiratzen zian, ume txiki bat bezala, osea, ze pozik nago, ze lagundu diazu, osea, oroitzapen horiek bai izango ditut beti. Politen hasien eta, bueno, gehiago ere igual, baina naiz zeinbeste gogoratzen. Bai, eta gogoratzen naiz, etzala inoiz izan zan nahiko mantxo, lehenengo urtetan. Zaintza laguntza izan duzula aipatu duzu lehen, afagi elkartea, adibidez? Afagi elkartea izugarria izan da niretzat. Zeren negon, esate izute, hasieran, negonian, ez nekien nola jo,
ze egin, nola tratatu, batez ere nola tratatu, oza, ja etzan bea, eta nola tratatu, okurritu zizaiden ordu honian da, bueno, lagundu zidaten, psikologikoki, eta eske denetatik apoio bat, nik afagia aurkitu dut, jende pilo gainean, maiten hautena, sentitzen naiz maitatua, sentitzen naiz baloratua, oain kolaboratzen detan, klaro, eta ni beti esango dut, gauza honena, inuen gauza honena, afagin atia jo. Ederki.